eskatuko dizut, mesedez, moztuko duzu baraja, erditikan eta bukatzean horrelan lagako duzu, bai? Hori bakarrega. Bai, moztu eta alboska laga. Behin bakarrik... Bai, aurrera. Behin bakarrik moztu behar dut edo behin baino gehiagotan? Behin bakarrik neko. Garrantzitsua ez da hori, garrantzitsua da karta misteriotsu gorria, hemen daukaguna. Bai, bueno, misteriotsua bera begira dagoelako eta gorria, bueno, koloreagatik. Moztu duzun lekutikan, hemen daukagu, 9 diamantea. Bai, hau izango da zure karta eta eskatuko dizut, bueno, biok nahi baduzue firmatxo bat botatzea, marrazkiren bat egitea. Bai, marrazki bat? Bai, edo firma bat, zuen nahi duzuna. Edo bankuko zenbakiak eta... Bai, jarri zure telefono zenbakiak. Bai, oso, bai. Lora bat, ba? Gara, Maialen eta Xabi. Oso, no? Ba, 9 diamantea, bai, haber ikusten dan, hortxe. Bai. Saiatuko naiz, ez nik, zenik aurkitzea oso erratza da, saiatuko naiz karta misteriotsu gorriak zuen karta aurkitzea. Bai, hau egiteko konzentrazio asko behar da, eta haber lortzen duten, Bai. Moztu, berak abisatu egiten du. Bai. Nengo zezer. Ez, horret dago ezer, ez da? Ez, a ber, pixkat berago. Ez da ere. Ara, Hemen bai. hor bai, ez da? Zerbait, zakit, Mugitzen da. dardarak esan nahi du magia dagoela, Zene bertan, magia dagoela, ez da? Bai. Horrek esan nahi du, karta misteriotsuak zuen karta aurkitu duela. Goazen giratzera, mira. Eta zer da, bere ondoan dagoena? Hombre, bere azpian dagoen. Ados, Zengo zan? bai. Bai. La leche. Bai, hori izango zen honena. Epa! Zen igual, bere ondoan, igual gaineko karta, ez? Ea? Ara? Hori ere ez? Hau, Ui. zein zan? Zuen karta zein zan? Zerbait gaixi egin du, ez da, Maialen? Goratzen zate karta? Diamante behatzia. Baina, firmatu indezute ez da. Bai. Bederatzia zen, bai. Bederatzia zen, ez da? Ez dakit, hemendikan, bihotza... Ez dago. Jo, balen misterio bat zakagun, eta bi ditugu. Baina kasualidadea da, erantzuna, bi misterioena, berdina dela.